Ikusiko dugu nola ebazten diren indar paraleloak kontrako noranzkoarekin. Lehen eduki dugun ardatza, 6 metrotakoa, lehen izan ditugun bi indarrak, baina orain 4 newton goruntza dauz, eta 8 newton horiek behiruntza. Kontrako noranzkoa da eta norabide paraleloa. Zein zen lehenengo pausua? Pausuak berdinak dira. Egin behar duguna berdina da. Indar handia hartzen dugu eta, indar txikia hartzen dugu eta indar handiaren aplikazio puntura eraten dugu noranzkoa aldatuz. Hartzen dut hau, eta hartzen dut ona. Pon, jarri dut. Bigarren pausua. Indar handia hartu eta txikiaren aplikazio puntura eroan noranzkoa mantenduz. Pues nada, eraten dugu eta noranzkoa mantentzen dugu. Hirugarren pausua. Bi muturrak lotu eta ardatza ebazten duten puntu horretan aplikazio puntu edukiko dugu, baina, kasu honetan, aplikazio puntua ardatzetik kanpo egongo da. Eta barazorik, batek uste badu hori ezinezkoa dela, mundu errealean ezinezkoa da, baina hau, badenez metodo matematiko bat, jakiteko zer gertatzen den, egin daiteke. Papera edo arbelaren gainean egin dezakegu nahi dugun guztia. Así que, aurrera. Lotuko ditugu bi muturrak, eta lerroa zuzen eroan, ez makurtu. Aplikazio puntua hemen agertuko zaigu. Lehenengo pausua, bigarren pausua, hirugarren pausua, laugarren pausua, jarriko dugu indar erresultantea aplikazio puntuan, eta kasu honetan, indar erresultantea izango da F2 ken F1 noranzkoa kontrakoa direlako, eta handiagoa denez, irabaziko duelako. Hau izango bazan handiagoa, izango zen F1 ken F2. Guazen, jarriko dugu onarte. FR, F2 ken F1. Jartzen badugu F1 ken F2 eta negatibo ematen badigu, no pasa nada. Negatibo izateak nahi du esan behiruntza doala, modu baten edo bestean jarri daiteke. Egiten badugu FR badela F1 ken F2, emango dugu minus 4 newton, eta minus badakigu, hau I baldin bada, hemen positiboa dala, eta hemen negatiboa dala. Jartzen dugu beruntza, no pasa nada, azkenengo pausua, matematikoki, konprobatuko dugu nola egiten den, palankaren arregela. F1, T1, berdin F2, D2. Eta honi dituko diogu egiz. Hemen kontuan eki behar dugun gauza bakarra da, hemen dikona 6 metro dauzela, eta hau dela D1 gehi X, D1 gehi X. F1-etik aplikazio puntura dagoen distantzia, D1 gehi X da. Eta, sei gehi X, sei gehi X. D1 izango da 6 gehi X. 6 metro gehi X. Eta D2 izango da X. Pues venga, matematika eta barrazorik. F1 bider 6 gehi X berdin F2 bider X. 4 bider 6 gehi X berdin 8 bider X. 24 gehi 4 X berdin 8 X. 24 berdin 4 X. Positibo, negatibo. X berdin 24 zati 4 berdin 6 metro. Orduan, 6 metro egon behar dira hemen. Orduan hau, luzeago esan bai? Usten duzu hemen, makurtu dela pizka bat. Badakigu, hemen dikona 6 metro dauzela, eta hemen dikona 12 metro dauzela. 6 gehi X. Ariketa ebatzita dago. Repasatu eta dudak badituzue badakizue. Klasean galdetu. Aurrera!